hor badago superstizio bat, zure liburu guztiak jartzen badituzu apal batean. Eta zu ezanean, baldin batzara zure liburua bezain luzea, esan nahi du hile egin duzarela. Entzun zenuen hori egin duzu proba. Esto ya que... Itzulpenek ez dute kontatzen, bakarrik obra originala bat abetzearen ondoan anakelean jarrita, baldin bada zuzteu baino luzeago. Orduan zer nahi duzu, segero eta liburu luzeagoa, hogetzat, belarraren ahoa baino pikin bat luzeagoa da. Bai, orkexak egon ziren, paper txuri gehiagin jarri genula, liburuan izatzeko, eta zurrumurru gehiagin aurre egiteko. Galdaketa hau amaitu eginda, ateak zabalik eguna da, beraz baimena daukazu norana ibateko, mila esker Arkaitz. Mila esker zuri edorta,